Eta orduan zuen artean ebarrebak eta zelan egiten zen duen euskera, zu edo i edo zelan egiten zen duen? Honi dano, hilari dara beste izan, honi i. Niri dana gero ikusten. Eta beste izu. Ni dana izu. Eta beste izu, zer ba? Ez da, bueno, i egin du, baina hori gero eskuni pintxera. Zu pintxera. Eskolan kendu eskun hori izan. Eskolan ezotzuen izten i egiten, ez da? I egiten ez duzkun izten. Baina honi izan, dana bestien hartu duen, baina honen nahi zen. Niri dana, arra gaztenak eta naizia gazteiko goi, denik dana izu ditutzen. Eta aitzegaz eta magaz? Aitzegaz eta magaz? Niri aitek eta mag eu. Eu egiten zuen. Eta beste dana izeu. Aitek eta mag, niri eu dana. Niri aitek eta mag eu. Da honei danoik zeu ditutzen, beste zeiri, zeu. Da niri ez da perzen. Eta eurek euren artean zelan egite behar? Zeu. Honek uniko egite bena, ametxeganak etxean hozien, Andraizunak, Diburzia eta Eusebio, arkali egu ikotzenak. Bai. I, Diburzi, karri hori, hau inen, eta hori eugen hori. Hogetan egiten duen lehen, eta netxindan egu, nebarroan egu. Ide, baina, gero eskolan azintzen zuen, gara nire utxatzu lehen zen, egu itxuri kendu. Nik gana zebat, nire bai urte dira zan. Zu, zan bidala, eta amazte, zarraike, beroike zan bidala aleieke da. Bai. Gura diriek, eskontu da, ona torozaren, dana izarren, beroike dut. Eta berorin hori iten jakon, abadeari? Abadieke, medikuei. Abadieke, bero abadieke. Medikuei, beroike zan. Oi, eusku dana izan zuen, Lehen beroi izan. medikuei bai.